Kaixo, nire izena Maria da eta Polimat institutuko ikerlaria naiz. Gaur, polimeroekin esperimentu bat egingo ditut neska hauekin. Baldakizue zer ez egina dagoen hor aurrean dakazuten baso hori? Poliespan. Poliespan, bale. Eta badakizute zer den poliespana? Polimero bat. Polimero bat, bale, baina ze polimero da poliespana? Badakizute? Ez, bueno, poliespana da poliestireno espanditua edo edatua. Eta edatua dago bere barruan aire burbuilak sartu dituztelako. Horregatik hartu nahi baizute bakoitzak beria, horregatik dauka oso pisu gutxi. Nola kendu daiteke airea polimero honi? Bakizute? Zaila dirudi. Egingo dugu esperimentu txiki bat. Jarri betaurrekoak eta sartuko dugu baso hau disoluzionetan, bale? Hau azetona da. Bale, entzuten dezute? Bai. Aire hori ari da pixkanaka ateratzen polimerotik. Eta azkenean, geratu dena da, gure polimeroa disolbaturik bezala azetona honetan. Izatez, hau izan litzateke polimeroa birziklatzeko modu bat. Hau da, lehen basoan geneukana, orain daukagu polimero moldagarri moduan beste itxura bat emateko. Adibidez, hau zen baso bat disolbatu ondoren. Orain honi nahi diogun forma ematerik daukagu. Zergatik uste dute baso hauek txuriak direla. Zaila. Esan ditudan bezala, polimero hau airea dauka. Orduan, argia desberdin erreflektatzen da polimeroan edo airean. Orduan, bide gurutzatu horrek ematen du azkenean argia difraktatzea eta guk txuria ikustea. Esnea edo kola txuria ikusten ditugun bezala.